Gaur hasiko da Donostiako zinemaldiaren 71. aldia. Urtero izaten dira aldaketak eta berrikuntzak, baina urten bat bada nabarmena. Lehen aldiz, sail ofizieleko film guztiak euskarazko azpidatziekin emango dituzte kursalean. Gai horri giltzeko, gurean dira gaur, Ruth Perez, Donostiako zinemaldiko komunikazio arduraduna eta Olatzari Zabalaga Euskara Batzordeko kidea. Esan bezala, gaur hasiko da Donostiako zinemaldia eta baita berriaren 25. fotograma saioa ere. Beraz, asteragoaz. Kaixo, Ruth. Kaixo, Latz. Kaixo. Kaixo, Jonan. Eskerrik asko gaurkoan gurera etortzagatik. Zuri. Donostiako zinemaldiak aurten urrats handi bat ematea erabaki du. Sail ofizialeko film guztiak euskarazko azpidatziekin emango dituzuelako. Zergatik 71. aldi honetan, zerk eragindu erabaki hori hartu izana? Bueno, ni bi faktore aipatuko nituzke, alde batetik iaz egindako euskara plana, eta bestetik, bueno, aurrekontu ekarpen bat jaso dugu, eta horrek ahalbidetu du hau egitea. Bai, bueno, euskara planean helburu nagusietako bat bazan hau horrela egitea, ba, ikusten gendulako pixkat, ba, ikusleek ere eskatzen zutela, Donostia, bueno, hiri euskalduna da, eta euskaldun ikusle asko etortzen dira zinemara, orduan eskaera bat bazan, eta bueno, ba, horri emaitza bat edo erantzun bat eman nahian ere, pues, aurrikusi gendun hori posible zala. Eta Rute komentatu duen aurre kontu horrekin, ba, posible izan da, eta horten egin ahal izan da. Mm-hmm. Sail ofizialeko lanez gain, beste 28 film ere euskarazko azpidatziekin emango dituzue. Eta komentatu duzun bezala, euskal ikusileek ere eskatu dute. Kontuan hartu dituzue, batez ere azken urte honetan ikusentzunezkoen alorrean, euskararen aldetik egin diren aldarrikapenak, gogoratu adibidez, iazko zinemaldi hasieran egin zuten elkarretaratzea. A ber, kontuan euki dugu azkenean, ba, mai gainean dagoen gai bat edalako, ez bakarrik zinemaldian, baizik eta gizartean gertatzen diren beste hainbat alorretan. Orduan, bueno, guk asko hartu dugu eta horri erantzun bat eman nahi esan diogu. Urteak dara mazkigu bestelako filmak, ez sail ofizialekoak, baina beste sailetakoak azpidatzi euskaldunekin jartzen, eta bueno, ba, orain ja saltoa eman dugu sail ofizialera. Eta ez jakintasun osotik, ikuspegi tekniko batetik nola kudeatu duzu euskal azpidatziak itzultzearena atzerriko hizkuntzetatik eta? Ba, aurrekontuaz gain, egia da, gero beste kontu bat dagoela eta da teknikoa, batez ere denbora falta. Zer gertatzen da? Guk hautatzen ditugunean Horizontes Latinos edo Zabaltegita Bakalera askotan beste zinemaldi batetik pasada, ordun ja badaukagu azken behin betiko bertzioa eta azpitituloak posible da egitea, pues, denboraz. Zer gertatzen da, sail ofizialeko munduko estrenaldiak dira. Izan ere, duela 5 egun behin betiko bertzioa etzan iritzi eta ordun itzultzaileek oso kezka handia zeukaten hau egiteko. Ordun gure referentziazko itzultzaileak eskatu zigun epe muga bat denbora izateko, dana egiteko. Gero, badakigu, epeak betetzen dira ez beti, baina, bueno, gutxi gora beraz, lortu dugu hau egitea. Mm-hmm. Azpidatzen aurkezpenean, Jose Luis Rebordinos, zinemaldiko zuzenderiak esan zuen, edo azpimarratu zuen batez ere, euskal zinemak azken urte honetan izandako arrakasta. Izan irati filmagatik, Tetuan, 20.000 espezies de abejas, nazioartean, jaso du merezitako aitortza euskal zinemak, ezta? Bai, bueno, badira urte batzuk hori gertatzen ari dala, Loreak bera izan zen Oskarretarako hautagaietako bat, bueno, bide bat egiten ari da eta bide horren emaitza orain jasotzen ari gara. Euskal zinemak jasotzen ari dala aitortza hori nazio arte hortan, ba, azkenean lana ondo egiten dalako eta filmona dezagulako. Eta euskal zinemaren barruan, euskarazko lanetan, horrek ere balioko du euskara nazio artean ere kokatzeko? Noski, Lorea, Olatzek aipatu duen bezala, Loreak izan zen mugarri bat, baina gero ja naturaltasunez sartu da euskarazko zinema mundu guztietan plataformen bidez, batez ere belaunaldi berriak oso ituta daude azpi tituluekin ikusten filmak, orduan euskara entzuten ari da mundu osoan nik izango nuke inoiz baino gehiago. Eta azuko latz, azpidatzien aurkezpenean komentatu zenuen euskal zinemaren garapena eta euskararena eskutik doa zela. Aurten, Donostiako zinemaldian Euskal Herriko 19 lan proiektatuko dira, eta horietatik 14 euskara dute. Bada zertxo baita, ezta?
Bada. Aurrera doa kontu hori. Guri ilusio egiten digu gainera euskara eskeintzea, honea etortzen zaizkigun atzerriko gonbidatuei edo kazetariei edo dana dalakoei. Azkenean ez dalako hizkuntza bakarrik, dalako kultura bat zabaltzeko modu bat, nire ustez. Mhm. Eta lehen esan bezala, zinemaldiak urratsa handitzat jo du aurtengoa euskarazko azpidatziena. Hemendik aurrera zer espero daiteke? Zein izan liteke urrengo aurrera pausoa kontuan izanik? Komentatu duzuen euskara plana, aurrekontua, denbora? Euskara plana egin degunean, lortu nahi deguna da azkenean, ba, zinemaldian euskararen normalizazio bat. Eta bueno, maila berdinean edo antzekoan behintzat gaztelania eta euskara erabilia alizatea. Hau beste pauso handi bat da, bueno, poliki-poliki eman beharrekoa, sendotu behar dana eta oinarritzat hartu behar dana, eta hemendik aurrera ba hori, ba normalizazioarekin batera jutea eta euskarari beretokia ematea. Mm-hmm. Oso ondo, ba honekin amaitzen dut elkarrizketa. Eskerrik asko egin duzuen lan guztia eta gero gurera etortzeagatik, galderatxoak erantzutera. Eta horrengora arte. Oso ondo. Donostiako Zinemaldiko eduki gehiago berria.eus atarian.